Kaixo lagunok, gaur Holandara joan behar gara. Dakizuen bezala, Holandan gazta oso garrantzitsua da. Gu gaur bi tortilla egingo ditugu. Bat abarti gaztarekin eta bestea txerra gaztarekin. Gure tortilla egiteko osagaiak hauek dira. Arrautzak eta gazta, Gatza eta olioa. aurrena arrautzak hartuko ditugu eta irabiatu ditugu. Gatza pixka bat hartuko dugu eta bota egingo dugu. Ondoren txerra gazta hartuko dugu eta bota egingo dugu. Gure tortilla egiteko olioa beroago beharko da. Olioa berotu da eta bota egingo dugu. Hemen dugu txerra gaztarekin tortilla eginda. Orain abarti gaztarekin egingo dugu. Aurrena arrautzak irabiatuko ditugu. Orain gazta gehituko diogu. Ondoren zertagia berotuko dugu. Urko gatza botatzen ez zaizu. Orain atera egingo dugu. Hemen duzue txerra eta abartiekin egindako tortilla. Agur. Agur. Gaur Groenlandiako banana splita egingo dugu. Gure banana splita egiteko osagaiak hauek dira. Bi platono. Marrubi siropea eta berraketak. Aurrena platonak zurituko ditugu. Ondoren siropea bota gainetik. Eta nahi duzuen lakasitoak. Eta gure gara esmuta, prest dago jateko.
Japonea bidaiatuko dugu. Egun tareiakiak nola egin azalduko dizuegu gaur. Zagutzen alduzu Doraemon? Rom, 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 gora eta gora beti, Doraemon. Beno, lehenengo, gramo irina botako ditugu. Hola, Gero, 150 gramo azukre glas bota. Hori eta gero, Gero, la guardat gehitu. gero 60 gramo eztia bota. Hori eta gero, 120 miligramo ura bota. Ondoren, gatz apur bat bota. Eta nahastu. Nahastu eta gero, sartagia bota eta biokin egin. Sua piztu. Egin eta gero, Nutella bota.
Kaixo, gaur Finlandiako tarta egingo dugu. Eta horretarako nire laguna Izeak lagunduko dugu. Bagoazen hastea. Errezeta egiteko osagai hauek beharko ditugu. Kakao hauts, 2 koilarakada, legamia sobre bat, gurina, 3 arrautza, irina 150 gramo, azukrea 150 gramo, molde bat eta nahasteko pote bat. Errezeta oso erraza da egiten eta ez da beharrezkoa helduen laguntza. Bakarrik 2 pauso ditu. Orain, lehenengo pausoa esplikatuko dizuegu. Lehenengo, nahastu osagai lehorrak. Bi koilarakada bota izazkezue, baina gehiago baita nahi bazue. Guk igual sobresoa botako dugu. Ala, Azukrea, baita 150 gramo. Eta orain, nahastu. Eta ondo zabaldu. Nire bota dut. Bueno, eta guai egingo duguna da, hartu akordia eta gukin dugu masa sartu bat. Saiatuko gara aldar gehiena sartzen. Ja behin dena bota deuna, sartuko dugu 45 minutuz laben 195 graduta. Bueno, pasa dira 45 minutu. Orain, labetik atera eta ordu betez hozten utziko dugu. Pasada ordu bete eta orain dastatzera. Eskerrik asko entzuteagatik, kitos! Kaixo, gaur Brasilera bidaiatuko dugu.
Gaur gaztagia egingo dugu. Bai, egia, gainera Brasil. Eta oso goxo, nesta gure lehenengo aldia izan, saiatuko gara. Bilbo erretzetarekin hasiko gara. Bai, ni goxoz nago eta lehenengo labea onda 80 graduetan jarriko dugu. Eta bandeja prestatu. Orain, kazuela batean, esne oliba gazta eta irakiten utziko dugu. Katilu bat goraino esnearekin beteta. Katilu bat olibarekin erdiraino beteta. Eta gazta. Dena botako dio. Eta nastu. Eta nastu. Orain etendoren astuz, irina betuko dio. Hiru. Orain, arrautza behituko dio. Arrautzak. Eta bigarrena. Orain, ozen utzita dugu. Orain bolak egingo ditugu. Eta gara batek utziko ditugu. Pixka gehiago. Eta orain labean sartuko ditugu, 180 gradutan ordu batez. Ordu erdi eta gero, atera, eta jan. Kaixo, ongi etorri gure telesaila. Gaur neurailekia joango gara, eta berritzen txarta
hauek izango dira gaurko osagaiak. Irina juntan, baso erdia botako dugu. Azukrea, baso erena. Filadelfia, gazta eta 6 arrautz. Osagai hauek bolera botatakoan irabiagailua hartu eta nahastu egingo dugu. Elorri txiste bat. Bi emakume elkartu dira eta bata besteari esaten dio: nire gizona aingeru bada, eta besteak esaten dio: hau zortea, nirea oraindik bizirik dago. Zer nahi, baina nirea hobegoa. Mutil bat medikun gana joan da, eta esan dio: mediku, nire ikuskadek ez dute usaintzen. Esan dio: hori ez da posible, bota batera etxeetan. Bota du, eta esaten dio: arazo bat duzu. Eta esaten dio: non, ipurdian, ez sudurrean. Bale, segituko. Nik legamia botako diot, eta zuk bitartean mantekila. Orain, moldera bota, Eta labean sartu 180 gradu. Gaur, Egiptora bidaidatuko. Kaixo, gaur ogi zabal egipziarra egingo dugu. Ogi normala goxoa da, baina ogi egipziarra ez dakiguna den. Hasiko gara ezetarekin, lehenik eta behin 300 mililitro urepel beharko dugu. Edan egingo dut hori, horrela ez gustuko. Baina Pablo ure ez eta egiteko da. Egia da. Orain, 500 gramo eskelta egin beharko dugu. Pablo, jarraituko dugu ezetarekin, ogia jar nahi dut. Bale. Orain, koilara erdi gatz eta 25 gramo legami fresko beharko. Orain, gehitu legamia urari.
perezila zati txikietan moztuko dugu. Honek ematen du eginda dagoela, orduan atera egingo du. Eta orduan guk bitartean txokolate marroiak mikroondasean tuko dugu. Hau ja moztuta dago, bota jozu. Aiora, goza gaitu gozaigu, Bai. Orain bitanta eta mari botako dituzten morrizoaz. Bueno, ikusten duzun bezala pixka falta zaio. Orain, zabandu egin behar da, zabandu zukeu da. Neskak, zergatik etxate molto sartzen azten? Tori, Bukatu dugu. Espero zakuta frantziak. Agur! Gaur pariora barru da sartu, Bai, baina oso zaiara. Gaur Pariseko momoiak egin behar eta honeka azuk ere sartu bota eta horretarako osabela txikiak eperatuko zaitu. Txokolate gaitzen, txokolate marroia eta larrasiko. Bueno, honeka aiora hau ere prest dago. Txokolate marroia txikituko dugu. Eta zertarako, gure bonboiak egiteko. Eta gure bonboiak hauek ere txokolate beltzarekin goraino beteko. Eta orain, lakazitoak botako diegu gure bonboiak. Orain txokolate beltza baino arian urtuko dugu. Eta orain, azkaioan sartuko ditugu bonboiak. Hemen kanbio orduta presteko dugu. Eta orduan guk bitartean txokolate marroiak mikroondasean urtuko dugu. Agur! Aiora, goza gaitu gozaigu, Bai. Garazi eta zuztar morrizoaz. Bueno, ikusten duzun bezala pixka falta zaio. Kaixo lagunak! Gaurkoan txinak eta fideoak nola egiten diren erakutsiko Zergatik dizuet. etxate molto Osagaiak hauek dira txinatar fideoa, perezila eta tamari saltza. Lehenik txinatar fideoak egiteko. Bonboiak arreteko moldea. Gero, plater batean jaiora barru da sartu, Bai, baina notzu zailera. Eta honeka ere sartu bota dago, dela txikiak eginatuko zaitu. Vale. Guain kazuelara botako dugu. Bueno, honeka aiora hau ere prest dago. Egosteko, Eta gure bonboiak hauek ere txokolate beltzarekin goraino beteko. eta orain, lakazitoak botako diegu gure bonboiei. Eta orain, azkaioan sartuko ditugu bonboiak. Hemen kanbio orduta presteko dugu. Hau egiten den bitartean perezila zati txikietan moztuko dugu. Agur! Honek ematen du eginda dagoela, orduan atera egingo du.
dugu. Ni normala goxoa da, baina ni egipzioarra ez dakigu nola den. Hasiko gara ezetarekin, lehenik eta behin 300 mililitro urepel beharko. Orain, zabaldu zuke Horrela ez da guztuko. Baina Pablo, ure ez eta egiteko da. Egia da. Orain, 500 gramo espelta egin beharko dugu. Bukatu dugu ezetarekin. Espero dugu gustatzea. Bale. Orain, koilarea erdi gatz. Eta 25 gramo legami fresko beharko dugu. Orain, gehitu legamia urari. Poliki irina gelditu beharko diogu. Pablo eta Gatza Horia egiteko, zapi guzti batekin estali behar dugu. Kaixo, ongi etorri gure telesaila. Gaur neuraiorkia joango gara eta berri krem tarta egingo dugu. Hauek izango dira gaurko osagaiak. Irina juntan, baso erdia botako dugu. Azukrea, baso erena. Filadelfia, gazta eta 6 arrautz. Osagai hauek bolera botatakoan irabiagailua hartu eta nahastu egingo dugu. Elorri txiste bat. Bi emakume elkartu dira eta bata besteari esaten dio. Nire gizena aingeru bada, eta besteak esaten dio. Hau zortea, nirea oraindik bizirik dago. Zer nahi kai, baina nirea hobegoa. Mutil bat medikun gana joan da eta esan dio. Mediku, nire puzkarrek ez dute usaintzen. Esan dio, hori ez da posible. Bota bat eraitzeetan, bota du eta esaten dio. Arazo bat duzu, esaten dio. Non, ipurdian, ez sudurrean. Bale, segituko. Nik legamia botako diot eta zuk bitartean mantekila. Orain, moldera bota Eta labean sartu 180 gradu. Kaixo, gaur Brasilera bidaiatuko dugu. Gaur gaztagia egingo dugu. Bai, egia, gainera Brasilera.
Mendu erretzetarekin hasita gara. Bai, ni gozozen dago eta leheneko labea onda 80 graduetan jarriko dugu. Eta bandeja prestatu. Orain, kazuela batean, esne oliba gazta eta irakiten utziko dugu. Katilu bat goraino esnearekin beteta. Katilu bat olibarekin erdiraino beteta. Eta gazta. Eta nastu. Orain etendoaren astuz, irina betuko diogu. Hiru. Arrautza behituko diogu. Arrautzak. Eta bigarrena. Orain ozen utzita dugu. Orain bolak egingo ditugu. Eta bandeja batek utziko ditugu. Pixka gehiago. Eta orain labean sartuko ditugu, 180 gradutan ordu batez. Ordu erdi eta gero, atera, eta jan. Kaixo, gaur Finlandiako tarta egingo dugu. Eta horretarako nire laguna Izeak lagunduko dugu. Goazen hastea. Errezeta egiteko osagai hauek beharko ditugu. Kakao hauts, 2 koilarakada, legamia sobre bat, gurina, 3 arrautza, irina 150 gramo, azukrea 150 gramo, molde bat eta nasteko pote bat.
oso erraza da egiten eta ez da beharrezkoa helduen laguntza. Bakarrik bi pauso ditu. Orain, lehenengo pausoa esplikatuko dizuegu. Lehenengo, nahastu osagai lehorrak. Biko jarrakada bota izazkezue, baina gehiago baita nahi bazue. Guk igual, sobresoa botako dugu. Azukrea, baita 150 gramo. Eta orain, nahastu. Eta ondo zabaldu. Bueno, eta guai egingo duguna da, hartu akordia eta gukiten masa sartu bat. Saiatuko gara aldak gehiena sartzen. Ja behin dena bota deuna, sartuko dugu 45 minutuz laben, 195 graduta. Bueno, pasa dira 45 minutu. Orain, labetik atera eta ordu betez hozten utziko dugu. Pasada ordu bete eta orain dastatzera. Eskerrik asko entzuteagatik, kitos! Gaur Japona bidaiatuko dugu. Egun txareiakiak nola egin azalduko dizuegu gaur. Zagutzen alduzu edo Doraemon? Brom, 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 gora eta gora beti, Doraemon. Beno, lehenengo, 200 gramo irina botako ditugu. Hola.
bat bota. Eta nahastu. Nahastu eta gero, zartagia bota eta bi opin hil. Sua piztu. Egin eta gero Nutella bota. Gaur Groenlandiako banana splita egingo dugu. Gure banana splita egiteko osagaiak hauek dira. 2 platono, marrubi siropea eta lerrokitak. Aurrena platonak zurituko ditugu. Ondoren siropea bota gainetik. Eta nahi duzuen lakasitoak. Eta gure barrera esmuta, prest dago jateko. Kaixo lagunak, gaur Holandara joan behar. Dakizuen bezala, Holandan gazta oso garrantzitsua da. Gu gaur bi tortilla egingo ditugu. Bat abarti gaztarekin eta bestea txerra gaztarekin. Gure tortilla egiteko osagaiak hauek dira. Arrautzak eta gazta, Gatza eta olioa. aurrena arrautzak hartuko ditugu eta irabiatu egingo ditugu. Gatza pixka bat hartuko dugu eta bota egingo dugu. Ondoren txerra gazta hartuko dugu eta bota egingo dugu. Gure tortilla egiteko olioa bereago marko. Olioa beratu da eta bota egingo dugu.
Hemen dugu txerraz gaztarekin tortilla eginda. Orain abarki gaztarekin egingo dugu. Aurrena, arrautzak irabiatuko ditugu. Orain gazta gehituko diogu. Ondoren, zartagia berotuko dugu. Urko gatza botatzen zuzen. Orain, atera egingo dugu.